Gaur, hasiko dugu gai berri bat hirugarrenean, funtzioak eta oinarriak ikusiko ditugu. Orduan, funtzio hitza ikusiko dugu beratago nondik datoz. Orduan, azertuko dugu kasu bat. Hartuko dut kartoizko papel bat, karratuzko dena, eta lau erpinetan moztuko dut, lau karratu bat, bi, hiru, lau. Lau karratu, tamaina berdinekoa, isa alde dutena. Eta lortutako kartoinarekin, begirazazue, hemen, lortutako kartoinarekin, plegatuz bazterrak, lortuko dut kutsa bat. Ikusten duzuen, kutsa bat. Eta garko helburua izango da aztertzea lotura dagona isa eta kutsaren volumen artean. Orduan, ikusten dugu, kartoi hortatik ateratzen dugu kutsa bat, kutsa horren altura izango da isa, hemen duguna, isa. Kutsa horren oinarriaren aldea zer izango da, oinarria izango da hori, izango da karratu bat, eta karratu horren neurriak zer izango dira aldea, beraz, begirazazue, ogoi kenduko dugu bi aldiz isa, beraz, ogoi ken bi isa. Kalkulatzeko volumena, zer egiten dugu, oinarriaren azaera, bider altura. Ikus ezagun kasu konkretu batzuetan, begirazazu, lehen kasua ez bat dut deus mozten zer lortzen dut, lortzen dut papela berdina, kartoi berdina, barnean ezin da deus eman, barne hortan ezin da deus eman, markatu, beraz, volumena zero izango da. Mozten bain badut karratu tikiak, lortzen dut kutsa bat oinarri handia duena, baina altuera tikia duena. Segitzen dut, ikusten dugu, oinarria gero eta tikiago izango da, adiz, altura gero eta handiago izango da. Eta da. Hemen egin dut kasu bat, kentzen bali badugu lau karratu tamaina berdineko eta 10 cm dutena, bere ez da deus gehiago gelditzen egiteko kutsarik, edo lortuko egunuke zuzenki bat. Zuzenki batean ezin da deus eman, volumena zer. Orduan, azter dezagun hori banan, kasu horiek. Orduan, isa zero balin bada, egin dugu, volumena zero izango da, beraz, badugu, lehen puntua hemen, absisa beraz, isa zero, ordenatua zero. Isa bat balin bada, orduan, azter dezagun, oinarrienen aldea zer da, egin dugu, 10, ogoi ken bi aldiz isa, ogoi ken bi aldiz bat, emezortzi. Emezortzi karratu egiten da 324, bider bat altura bat izango da, beraz, 324 volumena. Eta badugu gure bigarren puntua, isa bat delarik, volumena 324. Isa bidelarik, beraz, oinarriaren aldea ogoi ken bi aldiz bi 16, oinarriaren azaila 16 karratu 256, eta kutsaren volumena 256 bider altura, atxematen dugu 500 bat. Eta bar. Hirurekin, lauekin, bostekin, 6, 7, 8, bederatzi eta 10. Hor ikusten dugu, isa handitzen delarik, hastapenean volumena handitzen da, eta gero tikituko da. Ikusten dugu, badela lotura bat, isa eta volumen artean. Eta hau izango da gure funtzioa. Zerretik errenen baitugu volumena aldatzen dela isaren arabera, frantsesez erraten da, le volume va varier en fonction de x, en fonction. Eta hola badugu gure kapituluaren izenburua, funtzioak. Orduan, hobeto ikusteko alakuntza horiek, lotu ditut puntuiek ez zuzenkiz, baina kurba batez. Orduan hori ordinagailu egin dut, ikusten zuen,
nahiko jarraikia da, funtzio hori, kurba, leona da. Orduan, guai aztertuko dugu beraz funtzioen hiztegia. Orduan, egan dugu, efe funtzioak zer da, isa eta kutsaren volumena beren artean. Nola erraten dugu isa lotura badu, lotua dela volumenarekin, bada lotura bat bien artean. Eta, beraz, volumena aldatzen da isaren abera. Le volume varie en fonction de x. Or, gezi guzi hori idatzi ordez, idatzen dugu, volumena izango da, aldatuko da isaren arabera. Aldatzen da isaren arabera, edo varie en fonction de x. Orduan, funtzio bat ez dugu ikusiko. Aldiz ikusten aldugu bere irudikapen batzuk, adierazpen batzuk. Lehena ikusi duguna da gure taula. Zuek ireki duzue taula bat vertikala, bazen isa, bazen volumena, bi informazioiek batu ditugu eta horra, taula horizontal batean eman dugu, eta bat dugu beraz gainean isa eta azpian volumena. Beste manera batez adierazteko lotura dagona isa eta eferen artean, da kurba, marratu dugun kurba. Igotzen eta tikitzen. Eta bada, hirugarren manera bat, izango da, espresio algebrikoa. Kasik ikusi dugu astapenean, kalkulatzeko kutsa horren volumena, egin behar da, oinarriaren azalera bide jaltuela, errana baita, ogoiken bi isa parentesen artean karatu, bide risa. Eta horra, espresio algebrikoa. Beraz ikusten zuen, hiru gauza horiek. Ez dira funtzioak. Ez dira efe funtzioak, dira efe funtzioaren adierazpenak, irudikapenak. Azter dezagun bi hitz oso garrantzitsuak funtzioekin. Aldatzen duguna, guk menperatzen duguna, da isa, guk nahi genuen karatuaren aldea, hartatzen genuen. Bat, bi, hiru, hau erraten dugu dela aurrekaria. Eta da, aurretik finkatua dena. Eta hori finkatuta lortzen dugu kutsa baten volumenan. Lortzen dugu volumen bat. Eta hori deituko dugu irudia. Beraz, aurrekaria, irudia. Kusten dugu, batzutan, hori aipatu dugu, erramil dugu itzuli, transformazioekin. Puntu bat zer bilakatzen zuen. Zer zen puntu horren irudia. Hor hemen, nun dago aurrekalia, berran dugu, aurrekalia da isa. Inguratu ditu. Isa, isa, isa. Eta zer da? Irudia, irudia da volumena. Berran dugu, volumena zela efe isa. Edo, biztan da, formula, hori guzia, espresio hori, isa bider, parentesen artean, ogoi, ken, bi isa karatu. Barkatu, karatu dago inguratua ere. Nun atxematen ditugu aurrekalia irudiak, hauan grafikoan, aurrekalia atxemanen dugu absisan. Eta irudiak atxemango ditugu ordenatuan. Taulan, nun atxematen dugu aurrekaliak gainean. Eta azpian irudia. Beraz, hemen badakizuen nun atxemango ditugun aurrekalia irudia. Zer eta brebetan maiz galdera da, zer da zenbaki horren irudia, zer da zenbaki horren aurrekalia. Beraz, ikusiko dugu berrala zaurako galderak. Beraz, eman dezagun, hemen. Eferen bidez, zer da bat zenbakiaren irudia. Beraz, begiratzen dut taula, begiratzen dut isa bat delarik, volumena izango da, iruriun eta ogoita lau. Beraz, erraten du, hemen, bat zenbakiaren irudia, iruriun eta ogoita lau da. Idazten da, efe bat berdin, iruriun eta ogoita lau. Hori erran nahi du, bat zenbakiaren irudia, eferen bidez,
irureun eta hogeita lau dela. Zer da 6 zenbakiaren irudia, berdin taulan begiratzen dugu, izango da beraz irureun eta hogeita lau, idazten da, eferen bidez, 6 zenbakiaren irudia, irureun eta hogeita lau da. Zer dira 5 zenbakiaren aurrekariak? Zer dira? Ikusten mani bat dugu taulan, bat atxematen dut 5 hemen. Baina badut aurrekari bakar bat, zerritik galea da, zer dira? Begira dezagun kurba. Kurban ikusten dugu volumena, edo irudia 5 izaiteko, irudia ordenatu ordatzen baita, irudia 5 izaiteko badut bi posibilitate bat hemen, guti gora bera bi, eta beste bat hemen, 5 taulan atxeman genuen bezala. Eta orduan eranen dugu, 5 baditula bi aurrekari, eta bat kakos bederatzi guti gora bera, eta 5. Beraz, 5 zenbakiaren aurrekariak dira, bat kakos bederatzi eta 5. Idazten da, eferen bidez, bat kakos bederatziren irudia 5 da, edo eferen bidez, 5 zenbakiaren irudia 5 dela ere. Zer dira 0 zenbakiaren aurrekariak, ikusten dira hemen taulan, bilatzen dugu aurrekaria, beraz, erran nahi du, bat dugula irudia. Irudia 0 izan behar da. Irudia 0 izaiteko, aurrekaria 0 izan behar da, edo irudia 0 izaiteko, aurrekaria izan behar da, 10. Beraz, 0 zenbakiaren aurrekariak dira 0 eta 10. Idazten da, eferen bidez 0 zenbakiaren irudia 0 da, eta eferen bidez 10 zenbakiaren irudia 0 da ere. Hora, funtzioentzat, oinarriak, eginen ditugu beste ariketa batzu, baina zinez hemen, ongi harrapatu, beraz, funtzio bat da lotura bat bi magnitoden artean, hemen zen isa eta kutsaren volumena, eta lotura hori deitzen dugu funtzio bat. Zerraitik erraten dugu, errepikatzen dut, isa, volumena aldatzen eta isaren abela. Le volume varie en fonction de x, en fonction, hortik etortzen da, funtzio izena. Eta bi hitz harrapatzeko, aurrekaria eta irudia. Aurrekaria da gu kontrolatzen duguna, isa, eta irudia da bez, lortzen dugun volumena kasunetan. Gaurko bukatu da.